Egunon, gaur, koordinazio sistemak ikusteko dugu. Eta kontotan hartu behar dugu, koordinazio sistemen barruen bi azpi sistema daudela. Alde batetik, badugu nervio sistema, eta bestetik, sistema endokrinoa. Biak elkarlanean aritzen dira, koordinatuta daude. Nervio sistemaren barruan, haien osagaie oinarrizkoenak, neuronak eta glia zelulak dira. Horiek ikusiko ditugu, gero ikusiko dugu zelan dagoen antolatuta bere nervio sistemaren parteak, zentrala eta periferikoa, eta ikusiko dugu nola funtzionatzen duen nervio sistema. Eta bereiztuko ditugu bi ekintza mota, batzuk borondatezkoak direnak, eta beste batzuk ekintza erreflexuak. Gero, pasatuko gara sistema endokrinora, bertan ikusiko ditugu ze osagaiak dauden, zelako osagarra dituzten, ze gurin motak dauden, non dauden kokatuta, eta gero nola funtzionatzen duen ere ikusiko dugu. Beno, hauek ditugu nervio sistemaren oinarrizko zelula. Hauek dira neuronak, zelula tipikoa, mota asko daude, baina eredua da, erdiko aldean nukleo dagoen gunea eta organulo gehienak, hori soma edo gorputza deitzen da, bertatik adar ugari ataratzen dira, oso adarkatuta daudenak, hauek izango du dendritak dira, baina badago lusakin luze bat muturrean adarkatuta dagoena. Hauze, axoia izango da. Beno, nervio bulkada, normalean, dendritetatik sartzen da, gorputza sarkatzen du, eta axoiatik zehar joaten da urrengo neurona tarte. Laguntzaile bezala, egoten dira glia zelulak. Hemen, bi eredu daude, esguan zelulak, batetik, eta astrozitoak bestetik. Funtzio oso desberdina daukate. Esguan zelularen kasuan, axoiaren inguruan nola nebiribilkatuta daude, mielin asko zorro bat osatzen dute, hori isolatzailea da, eta horren helburua da, hain zuzen behen, nervio bulkada holan bizkorrago joatea, axoiatik. Aldiz, astrozitoak, horrein arte pentsatu egin dira mantenogaiak ematea sarduratzen zirela. Bereziki, baina antza denez, glia zelulak hori baino, funtzio garrantzitsuagoak eduki aldituztela ikusten ari dira azken aldi honetan. Beno, eta nola antolatzen dira neurona eta zelula glial horiek? Ba, bueno, badaude bi sistema zentrala eta periferikoa. Zentrala osatuta egongo da entzefalos eta bizkarrezur muinez. Aldiz, periferikoa izango da bizkarrezur muinetik eta entzefalotik ataratzen diren bestelako nerbioak. Alde guztietara joango direnak. Guztizago, entzefalosa ez dagoen osatuta. Buru izurraz babestuta dagoen nervio sistemako atal hau, beriztuta dago hiru zonaldez, garuna da kanpokoena, barrurago eukiko dugu bizkarrezur erraboila, eta atzekaldean zerebelo dago. Bizkarrezur erraboilatik, aizu zenbe, irten egiten da bizkarrezur muina. Lepoko azorrekoek babestuta dagoena. Ikusteko zagun zehatzago nola nerbioak, sistema periferikoak direnak, nola ataratzen diren adibidez bizkarrezur muinetik muskulotara holan zuzentzeko. Hemen klikatu egiten badago ikusiko dugu ere nola dagoen antolatuta bizkarrezur muinan neuronak. Badaukate bigune bereiztuta, kanpoko aldean sustantzia zuria dago, eta tximeleta formarekin badago sustantzia grisa. Entzefaloan ere sustantzia grisa eta zuria daude, baina justu bizkarrezur muinaren kontrako kokapenean daude. Alde kanpokoagoan badago sustantzia grisa eta erdikaldean egongo litzateke kasunetan entzefaloan sustantzia zuria. Beno, ikus dezagun nola funtzionatzen duen nervio sistemari.
Ma Badugu zelan da negarra saridan umetxo bat eta horrek estimulu bat suposatzen du hartzaileentzako sentimen organo batentzako estimulu horrek eragingo du sentimen nerbio batetik zehar informazioa llegatzea garunera. Karunak egingo duen izango da informazio hori nolabait kodifikatu edo aztertu eta horren ondorioz egingo duena izango da erantzun bat prestatu eta erantzuna nerbio motor baten bidez ailegatuko da muskulu edo burrun batera. Kasu honetan muskulu batera ailegatuko da. Nerbio bulkada beraz egin duen bidea izan da sentimen organo batetik burmuinera nerbio sentimen nerbioen bidez burmuinak erantzuna prestatu du eta gero berriro nerbio bulkada pasatu da garunetik muskulura eta eragin duena izen da ba burua giratzea. Kasu horretan burmuinak hartu du parte, beraz nahita izan da, borondatezko ekintza izan da. Baina zer gertatzen da bestelako ekintzak gertatzen direnean? Kasu batzuetan ekintza reflexu gertatzen dira. Kasu honetan, ba, pentsatu zeozor sartu zaiola umeari begian, eta horrek suposatzen du estimulu bat, hartzaile batzuk daude azalean, informazio hori sentimen neuronalaren bidez ailegatu egiten da, kasu honetan bizkarrezur muinera, ez da ailegatzen garunera, eta bertan elkartzen neuronaren bidez prestatu egiten da nahiko automatikoa den erantzuna, eta erantzun hori neuronomotorraren bidez ailegatu egiten da efektorera. Kasu honetan, efektorea da gurrin bat. Gurrin horrek sortuko du likido bat kasu honetan negarra. Eta negarra sasiko da umea. Kasu honetan, burmuinak ez du parteirik hartu. Horregatik da, hain zuzen be, ekintza erreflexua. Ez da nahita egiten. Ikus dezagun beraz, orain, sistema endokrinoaren osagaiak. Organo desberdina daude, leku desberdinetan kokatuta, hipotalamo eta hipofisia burmuinaren azpian daude, zamaldean tiroidita paratoroidea, giltzurrun gainean badaude beste guruño batzuk, pankrea urbelaren azpian dago, eta ugal organoak neskaren kasuan burutaiek izango dira, eta mutilen kasuan barrabilak. Hipofisia irten da dago hemen burmuinaren azpian eta bere goiko aldean egongo litzateke hipotalamoa. Tiroideak glandula handiagoak dira, paratiroideak laukuri txikitxoak dira bertan itsatsita daudenak laringearen. Hauek izango lirateke giltzurron gaineko kuruinak, giltzurron gainean, pankre, obulutegia neskaren kasuan, eta barrabilak mutilen kasuan. Aipatu ditugun gehienak kuruin endokrinoak dira, odolera isurtzen dute dituzte haiek sortutako hormonak, eta kasu bakarra dago gurin mistoa dena. Pankrearen kasuan osagai batzuk sortzen dituzten hormona batzuk odolera jaurkitzen isurtzen dituzte, baina beste osagai batzuk eliseri aparatura. Sistema endokrinoaren funtzionamendua pixka konplexua da. Feedback izeneko prozesuaren bidez autoregulatu egiten da. Estimulu batek sortzen du organo bat aktibatzea, horrek bere aldi berean beste organo bat, beste gurin bat, gurin endokrino bat aktibatzen du, eta horrek sortzen duen hormona hirugarren gurin bat aktibatuko du. Kate horren ostean sortzen den hormona, adibidez kasu honetan adrenalina, giltzurrun gaineko guruinak sortzen duen hormonetariko bat, kopuru handian dagoenean odolean, kantitate horrek inhibitu egingo du hipofisiaren aktibitatea. Eta beraz, hipofisiaren hipoaktibitate horrek giltzurrun gaineko guruina inaktibatuko du. Beraz, hormona ez da sortuko,
bere maila muga bi batzuen artean kontrolatzen edo mugatzea lortzen da. Prozesu horri hartzera likadura ere izenaz ezagutzen da.